Bizkaiko metalgintzako lan gatazkaren korapiloa askatzeko beste aukera bat izan dute gaur sindikatuek. Lan hitzarmenaren 17. bilera izan dute arratsaldean, ELA, LAB, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek patronalarekin batera. Gaur bertan argitara eman diren azken inflazio datuak izan dira eztabaidaren puntu nagusietako bat. Esan bezala, gaurko bileran FEBEMek ez du proposamen berririk aurkeztu eta beraz, grebak bere horretan jarraituko dute azaroaren 28-tik abenduaren 2. Urrengo bilera azaroaren 21-ean izango da eta FEBEMekin hitzarmen bat lortzeko bilera horretara akordio bat izateko proposamen eta edukiak mahai gainean jarri beharko ditu. 11 hilabete daramatzate lan hitzarmena negoziatzen eta langileen ordezkariek adierazi dutenez, ganorazko proposamenak mahai gainean jartzeko unea da. Posten gara, orain adibidez, 5 egun jarraian egitea greba eta gero ikusi beharko da. Patronalak 5 egun greba horiek egiten badira eta ez badago akordiorik, uste dugu gehiagora joan beharko gineak dela, greba mugabearen posibilitatea hor egon da ere. Ikusi beharko dugu mailan zer gertatzen den, baina gure ustetan patronalak ez du aukera gehiago pasatzen utzi behar. Zenbat eta denbora gehiago pasatzen utzi, orduan eta zailago izango da akordioa. Kosteak gorantza doaz eta enpresarentzat behintzat berantza. Orduan ez dakit ja, aitzakiak behingoz uste dugu bukatu behar direla. Mondragon korporazioak urteroko batzarra egin du gaur Donostiako Kursal jauregian. Oraingo honetan, gai ordenan jasota ez dagoen auzi batek hartu du protagonismoa. Ulma eta Oronaren balizko irteera. Besteak beste, Laboral Kutxa eta Mondragon taldeen arteko egungo harreman eta lankidetza mailari eusteko txostena izan dute eztabaidagai. Korporazioa osatzen duten kooperatiba gehienen ordezkariak bildu dira kongresuan, 450 hain justu. Dena dela, hutsune esanguratsuak izan dira, Oronak eta Ulmak ez baitute ordezkaritzarik bidali. Biek ala biek korporaziotik ateratzeko galdeketak abiatu dituzte langileen artean eta autonomia gehiago edukitzeko atera nahi dute korporaziotik. Bere aldetik, Inigo Uzin Mondragon korporazioko presidenteak defendatu duenez, Orona eta Ulmaren eta bertako pertsonen etorkizuna hobea izango da kooperatiba taldean jarraitzen badute, balioak partekatzen dituzterako eta lankidetzarako benetako aukera asko daudelako. Gabon, Aintzinako euskarari buruzko aurkikuntza garrantzitsu baten berri eman zuen atzo Arantzadi zientzia elkarteak. Arangurengo irulegi mendia aztertzen ari zirela, esku baten itxurako pieza berezi bat topatu zuten, Kristo aurreko lehenengo mendekoa. Aurrean idatzirik dauka hizkuntza baskonikoan, orain arte agertu den testurik zaharrena eta luzeena, 4 lerro ditu eta lehen hitza zorioneku gisa transkribatu dute. Momentu honetan, badaki euskaraz edo, guk de euskaraz edo baskoniko, baskoiez, idazten zutela, berezitasun batzuekin baina, eta noizkua da, pentsatu aztarna horiek diela, 2000 urte, baina gehiagoko, zaharragoa diela. Bueno, atiek erik egiten dira, guretzako pauso ikaragarria da, euskaldunentzako, eta bueno, mendik aurre horrek ze ematen duen, hori ere begiratu behar dugu, etorkizunean hor zer esaten duen, zer da, nolakoa dan, bide bat irikitzen dela. Donostiako Udala eta Espainiako Defentsa Ministerioa ados jarri dira, bigarrenak, aurrenekoari Loiolako koartelen lursaila saltzeko. Eneko Goi alkateak presazko agerraldi bat egin du gaur goizean, akordioaren berri emateko. Salerosketa 63,3 milioi euroan adostu dute, prezio horretan eremu berriari urbanizazio kostuak sartu dira eta hitzarmena urtearen amaieran edo 2023 urtearen hasieran sinatuko dute. Hortik aurrera lurrak udalarenak izango dira. Udala hiri baten historian ematen diren momentu berezi horietako bat, ez? Hiriaren etorkizunari begira, pauso bat markatzen dutenak. Atzera begira, zenbadin badegu, gure hiriaren historian hau da kontinuo bat. Gotzone Sagardui Eusko Jaurlaritzako osasun sailburuak
iragarri du Araba, Bizkai eta Gipuzkoako ospitaleetako amatasun unitateetan sartzeko segurtasun protokoloak indartuko dituela. Pazientearen segurtasuneko adituen taldeak egindako gomendioei jarraikiz hartuko ditu neurriak. Identifikazio txartel elektroniko bidezko sistema bat ezarriko da, zeina beharrezkoa izango den amatasun unitateetan sartzeko langileentzat zein senideentzat. Aurre ikusten gauden neurriak honako hauek dira. Erditze eremua jaio berriaren identifikazioari eta zaintzari buruz mandako informazioa dokumentatzea. Ohiko informazioa ematen denean, hezkuntza materiala paperean ematea. Aurrei arreta emateko segurtasun protokoloari buruzko informazioa gurasoei eman zaiela egiaztatzen duen egiaztapena indartzea. Bai haurdunaldiaren jarraipenean, bai ospitaleko egonaldian. Pandemiak eragindako 2 urteko etenaldiaren ondoren datorren urtarrilaren 7an presoen eskubideen aldeko mezuak Bilboko kaleak hartuko ditu berriz ere. Aurrekoetan ez bezala manifestazio bakarra izango da Baionan, ez baita mobilizaziorik egingo, eta sarek zein bake bideak eta bakegileek bat egin dute Bizkaiko hiribururako deialdia. Duintasuna, bizikidetza lortzeko itxaropena eta euskal presoei zein haien familiei eragiten dieten giza eskubideen errespetuaren exigentzia eramango dugu ozen kaleetara. Bilbo, beste behin ere, gure helburuak lortzeko falta zaigun bidea aldarrikatzeko momentu indartsua izango da. Eta nazioartean Joe Biden AEB-etako presidentea eta Xi Jinping Txinakoa aurrez aurre aurrenekoz batzartu ziren gobernuburu gisa atzo Balinan G20koen goibilera hasi bezperan. Afera komertzialak eta geopolitikoak medio gaiztozuta daude bi herrialdeen arteko harremanak. Azken hamarkadotan inoiz egon ez diren puntu batean. Bilera ezen baliagarria izan bi potentzien arteko harremana onbideratzeko, baina atzerapausorik ere ez zuten eman. Izan ere, naiz eta jarraitzen duten desadostasunak edukitzen, bi herrialdeen arteko erlazioa egonkortzeko prest agertu ziren. Horren erakusgarri bilera bukatu eta gero agerraldi bat egin zuen Etxe Zuriko maizterrak, eta nabarmendu marko bat ezarri dutela bi herrialdeei eragiten dieten auziez aritzeko, hala nola finantza eta osasun egonkortasuna eta klima larrialdia. Ere, hazkunde demografikoa nabarmen moteltzen ari da azken urteotan, baina joera goranzkoa da. Oraindik ere munduko jaiotza eta heriotza kopuruak ekuazio berean jarri eta emaitza positiboa da oraindik. Gero eta biztanle gehiago dira lur planetan eta mugarri bat erdietsi da gaur, 8.000 milioi pertsona baino gehiago munduan bizirik. Nazio Batuen erakundea arduratzen da kontaketaz eta badira egunak notizia iragarria zuela, dena dela oroitarazi du urteko hazkunde demografikoa gero eta geldoagoa dela. 1950ko hamarkadatik aurrera eta gehitu du herrialdeen arteko berdintasunik ezak nabarmenagoak direla egunetik egunera. Horrez gain, aurreikuspenak ere plazaratu ditu Nazio Batuen erakundeak. Espero dute 2030ean India izatea biztanle gehieneko herrialdea munduan. Txina da gaur egun lehendabizikoa sailkapenean. Ekonomia hizpide hartuta ekingo diogu egunak utzi dizkigun gaiei. Argindar tarifaren merkatzeak bultzaturik inflazioa 7,2 arte apaldu da urrian. Aldiz, herritarren eguneroko erosketen saskian, elikagaiak eta edariak bataz beste 15,7 garestitu dira urte batean eta 1,9 irailetik urrira. Erregaien prezioak ere gora egin du urrian, 1,1 garestitu da irailetik urrira eta 18,1 azken 12 hilabeteetan. Batetik argindar tarifak berantz prezio egin du, baina bestetik erregaiak eta elikagaiek gorantz egin dute. Sokatira horretan
Argindarrak bultzaturik puntu eta erdi apaldu da urrian. Hego Euskal Herriko inflazio Espainiako Estatistika Institutuaren arabera 3. hilabetez behera egin du kontsumo prezioen indizeak, baina oraindik ere oso goian dago 7,2an. Azken hilabetetako beherakadaren eragile nagusia argindar tarifaren merkatzea izan da. Araban, Bizkaian, Gipuzkoan eta Nafarroan batez ere 15 inguru merkatu da argindarra iragan urteko datuekin alderatuta eta 22 irailetik ona. INEk merkatuko tarifa arautua hartzen du aintzat, horrik gasarena gehituz gero, bataz beste argindarra eta gasa 15,7 merkatu dira urtebetean. Gauzak horrela, Bingen Zupiria bozeramaileak jakitera eman du, Eusko Jaurlaritzak gizarte larrialdietarako laguntzetara bideratutako funtsak 4,5 milioi eurotan handitzea onartu duela gaur. Gobernu Kontseiluan Euskal Autonomia Erkidegoaren 2022rako aurrekontu orokorretan hasieran aurreikusitako zenbatekoa pixkanaka handitu eginda, 3 krisi globali aurre egiteko. Momentuz ez daukagu bideo, beraz aurrera jarraituko dugu. Izan ere Arabako Foru Aldundiak badu 2023ko aurrekontu proiektua, 650 milioi eurokoa izango da urtengoa, baina 13% handiagoa. EH Bilduko bozeramaile Kike Fernandez de Pinedo kritiko agertu da aurrekontu egitasmoarekin eta negoziatzeko borondaterik ez izatea leporatu dio gobernuari. Ramiro González diputatu nagusiak eta Itziar Gonzalo Ogasun Finantza eta aurrekontu diputatuak proiektua letu zuten atzo, prentsaurreko batean azaldu zutenez, helburua da pertsonak, familiak eta enpresak babestea eta herrialdeak datozen urteetan behar dituen proiektu eraldatzaileak inbertsioak egitea. Familien eta enpresen babesean oinarritzen den aurrekontu proiektua da. Gizarte politiketan, industria politiketan eta ingurumen politiketan berrikuntzak egiten dituena. Inoiz, baino euro gehiago inbertitzen duena. Helburu bakarra dugu, funtseskoa, ongizatea eta bizi kalitatea babesten dituen Araba eraikitzen jarraitzea. Lan gatazkei helduta, ordea, esan dugu lerroburuetan, Bizkaiko metalgintzako lan gatazkaren korapiloa eskatzeko beste aukera bat izan dute gaur sindikatuek. Lan hitzarmenaren 17. bilera izan dute arratsaldean patronalarekin batera. Bizkaiko metalgintzako lan gatazkak luze jo du. Eta ez lan gatazka simple bat, hau ja gatazka sozial bat da. Lan hitzarmenaren negoziazioa hasi zenetik 11 hilabete pasa dira. Eta oraingoz ez dute akordiorik lortu LAB, ELA, Comisiones Obreras eta UGT sindikatuek FEBEN patronalarekin. Gure ustetan patronalak ez du aukera gehiago pasatzen utzi behar. Zenbat eta denbora gehiago pasatzen utzi, orduan eta zailago izango da akordioa. Dagoeneko 6 greba egun egin dituzte Bizkaiko metalgintzan, sindikatuen arabera arrakastatsuak izan direnak. Beste 5 egun erregistratu ditu plataformak azaroaren 28tik abenduaren birarte. ELAak astelehenean bat egin zuen eta sindikatuak iragarri duenez ez dute baztertzen greba mugagabea. Pozten gara, orain adibidez, 5 egun jarraian egitea greba eta gero ikusi beharko da. Patronalak 5 egun greba horiek egiten badira eta ez badago akordiorik, uste dugu gehiagora joan barko ginezela, greba mugabearen posibilitatea hor egon da ere, ez? Sektoreko langileen eros ahalmena bermatzea marra gorria da sindikatuentzat. FEBEMek aldiz ez duela hori mai gainean jarri salatu dute. Patronalak gainera egoerak tauletan egitea proposatu du eta ez soldatetan. Horrek KPI erreala ez aplikatzea eragingo luke. Langileentzat posteak gorantza doaz eta enpresarentzat behintzat berantza. Orduan ez dakit ja, aitzakiak behingoz uste dugu bukatu behar direla. Udazkenean egindako grebetan ertzaintzaren jarrera bereziki bortitza izan zen.
Bada IAJak gatazkan hartutako jarrera salatzeko manifestazioa egingo dute Bilbon ostegunean. Bai, Eusko Jaurlaritzaren papera eta konkretu Eusko Alderdi Jeltzalearen papera gatazka guzti honetan ez da posizionatzen langileen alde. Eskatzen patronalari sortzen den aberastasuna industrian modu justuan banatzeko eta beste alde batetik, ikusi dugunagatik greba egunetan nola ertzaintzaren jarrera oso bortitza eta hori ere uste dugu hemen denek daukate ardura bat. Bestetik, Siemens Energy Group taldeak ez du baztertzen kaleratze gehiago egitea. Joan den astean, enpresako kontseilari ordezkariak jakitera eman zuen 2022an 940 milioi euroko galerak izan dituela enpresak. Hori horrela, 2009 behargin kaleratzea erabaki dute eta horren aurrean Comisiones Obreras eta ELA sindikatuek etorkizuna etengabe mehatxatuta ikustearekin gogaituta daudela adierazi dute. Salatu dutenez, konpainiak muzin egiten die egonkortasuna lortzeko eskaerei. Enpresak iragarri duela, behin opa onartuta, eta Siemens Energy guzti sartzen denean, kaleratze gehiago egon daitezkela, eta gure lan baldintzak ere jokoan egon daitezkela. Ez gaude pres horrelakorik onartzeko, batetik uste dugulako ezin ditugula guk pairatu beraien kudeak eta arazoak. Eta bestetik ikusten dugulako hemen gure egunerokoan lankargak izugarriak diela. Eta Nafarroatik mugitu gabe Foru Erkidegoan 2015ko abuztutik 2019ko urrira arte 207 banatzaileek egin zuten lan globorentzat eta horietatik 80 inguruk harreman finko bat izan zuten. Iruñeko gizarte arloko lehen aretoak ebatzi duenez, 207 bizikleta banatzaile horiek ez dira autonomoak, lan harreman bat baitzuten enpresarekin eta horregatik globo behartu egingo dute gizarte segurantzako erregimen orokorreko kotizazioak pagatzera. Asier Etxenik Hezkuntza Plazara ekimeneko kidea elkarrizketatu dugu gaurkoan Hamaika telebistan. Etxenikek azpimarratu du hezkuntza sisteman trantsizioa egiteko markoan kokatzen dutela hezkuntza lege berria eta nabarmendu du hezkuntza itunaren balorazio positiboa egin zutela oro har. Akordio horrek margotzen zuelako aurrera egiteko oinarria. Hala ere, uste du Eusko Jaurlaritzak irailean aurkeztutako lege zirriborroan jauzi egiten direla hezkuntza itunean jasotako hainbat puntu. Helenik eta behin uste dut merezi dela pixkat kokatzea, ez? Guk hezkuntza plazaran pirilean egin genuen, halako agerraldi bat, 100 pertsona baino gehiagok halako diagnostiko konpartitu bat edo plazaratu genuen, oro har hezkuntza eremuan ikusten genituen gabeziekin, bai euskalduntzean, bai segregazioan, hezkidetza eremuan, hezkuntza sistema oso zentralizatua ikusten genuen, hezkuntza komunitatearen parte hartzeko aukerak nahiko mugatuak, ikastetxe ezberdinen artean halako lehia marko bat ezarrita dagoela, eta holako diagnostiko bat konpartitzen genuen, eta nolabait, diagnostiko hori kontuan hartuta beharrezkoa ikusten genuen, transizio bat, hezkuntza sistema guzti horretan, transizio bat egiteko beste marko bat. Eta horretarako eskatzen genuen ja momentu horretan, hezkuntza akordioa negoziatzen ari ziren horretan, pixka termino horietan mugituko zen hezkuntza akordio hori. Hor apirilean, alderdi politikoen artean akordio horretara nolabait iritsi ziren, eta guk egin genuen balorazioa izan zen, oro har balorazio positibo bat, baina, oraindik ere, zehaztapenak eta horiek nolabait gauzatzeko bestelako ezaugarri batzuk edo beharko zirela, ez? Baina, nolabait akordio horrek bai margotzen zuela oinarri bat, aurrera egiteko. Eta guretzat oinarri hori ontzat ematen dugu, uste dugulako, aipatutako diagnostiko hori kontuan hartuta, izan daitekelako oinarri bat, transizio bat egiteko hezkuntza sistema guzti horretan. Eta transizio bat nolabait
gaur egun dagoen egoera horretan bateratze bide bat egiteko, ez? Eta alde horretatik, dauden aukera ezberdinak, ikastetxe ezberdinak, sare ezberdinak ere bai, nolabait marko bat eman, elkarlanak sustatzeko, eta neurri horretan, eskubide eta bete beharretan ere, berdintzeko, ikastetxe guzti horiek. Hezkuntza itunak jaso du ikasle guztiek euskarazko B2 gaitasuna izan behar dutela derrigorrezko bigarren hezkuntza amaitzean, eta uste du hori finkatzea badela urratsa. Azken 20 urteetan ikusi delako A eta B ereduek eta batzuetan ez da D ereduak ere ez dutela hori bermatzeko gaitasunik. Hala ere nabarmendu du legeak jaso behar duela hori lortzeko zein baliabide eta tresna jarriko diren martxan, eta kezkagarritzat jo ditu akordiotik lege zirriborrora egin diren aldaketa batzuk. Hor ere batetik, bere momentuan ere ondo baloratzen genuen, nolabait irtera profila B2 maila horretan zehaztea minimoki, hortik gora izan aldelako ere bai, baina gutxienez B2 maila lortu behar dutela ikasle guztiak, eta guztiak izate horrek gure ustez bada urrats bat, orain arte guztiek ez dutelako betetzen, inondik inora ere, ez bakarrik D eredua barruan ez dela betetzen, pentsa beste guztiak, eta beste guzti horiek gainera badakigu ez orain, dakigu orain dela 20 urtetik ez dela horrela, A eta B ereduek ez dutela maila hori ematen, ez dutela bermatzen irtera profil hori, eta 20 urtetan ez da bestelako neurririk hartu zentzu horretan. Hortaz, guretzat hori helburu bezala finkatzea bada urrats bat, kontua da orain hori gauzatzeko, hori lortzeko, ze baliabide eta ze tresna jartzen diren martxan. Eta hor, akordiotik legez irriborro honetara ere bai, egon diren aldaketa batzuk ere eskatzen gaituzte. Eta horietako bat, printzipioz bide hori egiteko lagungarri izan behar duen tresna bat, Euskara Institutua izango litzateke, izena ere aldatu diotena momentu honetan, Euskara Institutua izatetik Euskara eta Hizkuntzen Institutua izatera, horrelako terminologia zabalago bat erabiltzen da, eta zentzu horretan, ez dakigun den nolabait, sektore batzuk lasaiago guzteko, baina finean filosofia berdinen jarraitzen duen, edo ez, eta zalantza guzti horiek legean, arre proiektu horretan ez dira argitzen, eta hori bezala, ze gertatuko den, zailtasun gehien dauzkaten ikastetxeak, edo zonaldean, ze baliabiderekin kontatuko duten, eta bar, hor, helburu bat bai finkatzen da, baina gero helburu hori betetzeko, oraindik ere, zehaztasun falta asko daude, baliabidea zeintzuk izango diren eta nola aplikatuko diren, ez da ezer aipatzen, orduan ikusten dugu badagoela hor ere kezkatzeko beste elementu bat, eta aldi berean aipatzen denean nolabait hizkuntza ofizialak eta bar, hizkuntze behikularrak edo izango direla, bestelako ezaugarritzari gabe. Hau da, izan daiteke, 2 urtetik gora, edo 3-4 urtetik gora, izan daiteke DBH-en, hori guztia noiztik hasten da, nola eta nola kudeatzen da guzti hori. Orduan, hor izan daiteke atzera pauso bat, zentzu horretan, nolabait hizkuntza euskara eta gaztelaniari adibidez hizkuntza behikulartzat hartzea sistema guztian, edo izan daiteke euskara ardatz benetan, euskara ardatz bezala hartzen balin bada, eta inkluso aipatzen delako bai akordioan eta legean ere bai, erabilera hizkuntza euskara izango dela hizkuntza komunitatean, ikastetxeetan, irakasleen artean eta bar, hor urrats batzuk ere eman daitezke, baina berriro ere hori, badaude kontraesanak zirriborroan bertan, eta orduan nolabait horiek argitzea beharrezkotzat ematen du. Era berean nabarmendu du euskal kurrikuluma ez dela legean aipatzen eta legeak ere ez duela kontuan hartzen, entzun. Dekreto horrek neurri batean erantzuten dio, hezkuntza akordio horri, azken finean segregazioaren arazoa, hezkuntza kasu honetan, hezkuntza segregazioa, eskola segregazioa badelako eskuartean daukagun arazo larri horietako bat, faktore asko eragiten dutenak eta faktore askoi eragiten diena, eta horien artean bai jendarte kohesioa, baina baita ere euskalduntzean eta bar, hor arrakala batzuk ematen ari dira, eman dira, eta urteak dira,
eta gure ustez hori bai ala bai konpontzen Barkamena eskatu behar dizuegu, hori etzelako nahi genuen bideoa, baina orain badaukagu. Ez da aipatzen eta legea bera ere bai, apenas ez du kontuan hartzen, hori, nahiz eta lege autonomiko bat izan, ez du kokatzen, testu inguru orokorrago batean, gure kasuan Euskal Herriko testu inguruan. Eta guretzat euskalduntzea hitz egiten dugunean bi ikuspegi horretatik egiten dugu. Bai hizkuntzaren jabekuntzaz, baina baita ere gure inguru eta inguru sozial eta kulturalaren jabekuntza horretaz ari gara. Hor ikusten dugulako, hori askotan aipatzen dugu, euskara ez da ingelesa, eta euskara ez da soilik ezagutza bermatu nahi duguna, baita ere erabilera, eta erabilera bermatzeko oso argi ikusten dugu azkeneko urteetan, hizkuntza ezagutzaz haratago, erabilerarako ere esparruak eta eman behar direla, baina baita ere referentziak eta euskaraz bizitzeko eta gozatzeko hainbat elementu ere eman behar direla. Eta horretan, uste dugu, kultur transmisioaren eremuan, hezkuntza zutabetako bat dela, Segregazioari aurre egiteko neurri zehatzak eta errealak hartu behar direla dio, eta hezkuntza komunitateak elkarlanean aritu behar duela azpimarratu du. Era berean dio, tradizio ezberdinetatik datozen sare edo ikastetxeen elementu positiboenak hartu eta partekatu egin behar direla. Dekreto horrek neurri batean erantzuten dio, hezkuntza akordio horri, azken finean segregazioaren arazoa, hezkuntza kasu honetan, hezkuntza segregazioa, eskola segregazioa badelako esku artean daukagun arazo larri horietako bat, faktore asko eragiten dutenak eta faktore askoi eragiten diena, eta horien artean bai jendarte kohesioa, baina baita ere euskalduntzean eta bar, hor arrakala batzuk ematen ari dira, eman dira, eta ja urteak dira, eta gure ustez hori bai ala bai konpontzen hasi beharreko elementu bada, eta zentzu horretan uste dugu dekreto horrek jasotzen dituela elementu positibo batzuk, eta urrats praktikoak eta realak ematen hasten dela, baina aldi berean behar dela ere bai, eta lehen aipatzen genuen aritik, elkarlanaren logika hori bultzatzea. Dekreto horrek ondorioak eta eraginak edukiko ditu ikastetxe ezberdinetan, batzuetan positiboak eta beste batzuetan akaso ezain positiboak, edo behintzat sare batzuetan beldurrak eta kezkak sortzen dituenak. Eta hortaz, gure ustez, norabide horretan deno gaude ados, segregazioarekin neurri zehatzak eta errealak hartu behar direla, eta beraz, hor, hezkuntza komunitatean ere bai, urratxo horiek zeintzu diren eta nola ematen diren ere bai, elkarlan logika horretatik eman barko liratek, ez. Gai zaldatuta Enobusa, Arabako Errioxa ezagutzeko ekimena, bueltan da. Azaroaren 26-tik apirilera arte Gasteiztik eta Bilbotik 6 irteera programatu dira Arabako Errioxara. Nerea Garzia lankideak azalduko digu sakonago. Arabako Errioxako ardoaren ibilbideak Enobusa ekimena sustatu du Arabako Foru Aldundiaren babesarekin. Azaroaren 26an izango da lehenengo irteera eta apirilera arte 5 irteera gehiago egingo dira. Irteera bakoitzak ibilbide zehatz bat egingo du. Besteak beste, Bastida, Nabarida, Zeltziego eta Guardia bizitatuko dira. Izan ere, leku bakoitzeko upategiak eta Guain tabernak ere bizitatuko dira. Ekimen honen helburua da Arabako Errioxa ezagutzera gonbidatzea. Horretarako irteera bakoitza desberdina izango da eta zenbait leku zeharkatuko dituzte bizitariek. Un proyecto turístico que brinda a alaveses y alavesas y también a los vizcaínos y vizcaínas y también otros visitantes a la oportunidad de conocer Rioja Alavesa de una forma diferente y de una forma especial. Irteerek ordutegi bera izango dute beti. Goizeko 9etan Enobusa Bilbotik irtengo da. Gasteizen bizitari gehiago hartuko ditu eta Arabako Errioxatik arratzaldean bueltatuko dira. Eta hezkuntzan, sehaskako ikasle, irakasle eta gurasoek
Protesta egin zuten atzo Bordelen, brebetako eta basoko azterketak beren hizkuntzan egiteko eskubidea aldarrikatzeko. Horrela aritu da Peio Jorajuria Eguerdiko magazinean, entzun. Atzokoan protesta egin zenuten Bordelen, irudiak ikusi berri ditugu, hautatutako eguna eta tokia ez dira kasualitatea izan. Ez, eguna berezia zen. Basoan izena emateko azken eguna genuen atzo. Beraz, atzo gure 125 ikasleek, basoa aurkeztuko duten 125 ikasleek, izena emana dute, basoaren datak finkatuak ditugu, gaiak finkatuak dira, baina gelditzen da, dilingo galdera bat, 6 hizkuntzetan egiten ahalko diren azterketa horiek. Horregatek data hori markatu nahi ginen. Eta lekua berezia da ere, giza eskubideen plaza baita hor. Eta nahi ginen horretarazi. Hizkuntza eskubidea, gutiengoen eskubideak, giza eskubideen barne direla, eta onartezina dela. Olako jarrera bat ukaitea eta oinarrizko eskubideak ukatzea ikasleai. Salatu duzuenez berririk ez duzu, Hezkuntza Ministeriotik hitzeman zuten berriak izango zenituztela, hau da, erantzun bat jasoko zenutela, zer ari da gertatzen? Hor badakigu, azken urtean eta azken hilabeteetan, argumentazio guziak hautsi ditugu. Pedagogia mailan, badakigu arrazoin dugula, antolaketa mailan, zailtasunik ez dago, lege mailan, posible da, juridikoki dena egingarri da, ez dute gehiago aitzakirik. Hor, iduri izan zaigu, jokatu nahi duten azken karta da erabakiak gibelatzea urte bat edo bi irabazteko guri baimen hori eman gabe. Eta guk ez dugu utziko, denbora hori pasatzen, behar ditugu erantzunak orai, ikasle guzi horiek hor dantzan eta kantuz eta ditu direnak atzo plaza gain hortan hor, denek baituzte azterketak horten. Brebeta eta basoen artean baitugu 400 ikasle urtea abiatu dutenak, ikastenak direnak euskaraz, eta ez dakitenak, azterketak nola pasako diren. Atzokoa bezalako mobilizazio gehiago ikusten dituzue orduan, zein bide hartuko duzue hemendik aurrera? Hori ikusiko, urratsez urrats. Hori lehen deialdi bat zen, horretarazteko erantzunak behar ditugula eta gu hor gilela, plaza gainean, baina ondoko asteetan ez bani bada deus mugitzen, mobilizazioak segituko ditugu, eta badakigu, bai ikasleak, bai burasoak, bai irakasleak, bai hezkuntza komitate osoa, hortaz jabetuak girela eta ez dugula hori borroka hori utziko. Beraz, urratsez urrats, asmatuko ditugu forma berriak, erantzuna ukan arte eta Parise idatzari arte, guk karrikan txeketuko dugu. Eta hizkuntza baskonikozko idazkunik zaharrena aurkitu dute Nafarroan. Kristo aurreko lehenengo mendekoa Arantzadi zientzia elkarteko ikerlariek topatu dute Irulegiko eskua Arangurenen. Esku baten forma du, brontzezkoa da eta 4 lerroko inskripzio bat dauka, lehen hitzak zuzenean lotzen du gaurko euskararekin. Zorioneku. Edozein aztarnategi arkeologiko hasiera batean geologiak baldintzatzen duen prozesuei buruz sortzen da. Edo preserbatzen da, edo eraldatzen da. Eraso testuinguru bat erakusten duen aparteko aztarnategi bat edukitzeak ekartzen digu aparteko pieza bat agertu izana. Zeramikak induzten hasi ondoren, aterazan dere bapatean, olako brontzezko pieza zati bat. Lo que se apreció era una serie de líneas y entre esas líneas una serie de rayas que marcaban una escritura. Al ver que las marcas de las uñas estaban a este lado, se trataba de una mano derecha. La pieza de Irulegui viene a ratificar que efectivamente los vascones escribieron su lengua y que la escribieron utilizando un sistema gráfico que además fue una adaptación propia de un sistema importado. Se puede relacionar, por lo menos en primera instancia, con vasco sorioneco, pues la última sílaba Q podría leerse también como gu. Bueno, si leemos como q es precisamente porque en este caso lo relacionamos con un elemento vasco donde sabemos que es co. Por lo tanto, es la maravilla que es un texto de ese mundo.
Eta lerroburuetan esan bezala, Gotzone Sagardui Eusko Jaurlaritzako Osasun Sailburuak iragarri du Araba, Bizkai eta Gipuzkoako ospitaletako amatasun unitateetan sartzeko segurtasun protokoloak indartuko dituela. Eta gaiz aldatuta azkenaldian oihartzun handia izaten ari dira Itxaraz eta Piaspe proiektu eolikoak. Hain justu, Statkraft enpresak parke eolikoaren proiektua aurkeztuko du bihar arratsaldean Aramaion. Herritarren zalantzak argitu asmoz antolatu du enpresak aurkezpena. Bolo-bolo dabiltza Statkraft enpresak Araban eta Gipuzkoan eraiki nahi dituen proiektu eolikoak. Batzuek kezka agertu dute mendiek asken nahi dituztela azalduz. Beste batzuek energia berriztagarria ekiteko ordua dela diote. Onurak kalteak baino handiagoak direlakoan. Eta kontsumitzari uztenez badiogu nolabait energia behar dugulako. Momentu honetan eztabaida pil-pilean da. Urriaren 11an Statkraft enpresak Azpeitian aurkeztu zuen udalarekin batera Piaspe proiektua. Bertan azaldu zutenez, Azpeitia, Zestoa eta Errezil artean 5 aerosorgailu ezarri nahi dira. 205 metro alturakoak eta 170 metro diametro hartuko dutenak. Proiektu horren harira, Zestoako alkateak desadostasuna eta kezka adierazi zituen iragan astean. Hemen 3 herri gaude, herri bakoitzak bere ezaugarriak ditu, eta guk hor hainbat gauza ikertu ditugu, beste eremu hortara material guzti hori garraiatzeko bideo guztia Zestoako lurretan dago, eta enpresak Azpeitiko batzarren esandakoan oinarrituta guk indako ikerketen arabera ez gea ondorio berdinetara iritsi, orduan esan gendu momentu honetan guk eskuartean ditugun datuak edukita oin, hau da 2022ko azaroan guk proiektu hori ezin dugula babestu. Dena den energia krisi betean gaudela ikusita eta aurretik duguna ikusita, gu aztertzeko prest gaude, hori hasiera zeretik esan du, eta baina ere horrela gaude, ardura posizio batetik, udal bezala. Une honetan Statkraft enpresak aurretiazko baimen administratiboa jada eskatu dio Eusko Jaurlaritzari, eta hurrengo pausoa ingurumen sailari dagokio, hori onartzea edo baztertzea. Hori behin onartuko balitz azterketak egiten hasiko lirateke, proiektuaren inguruan gehiago ikertuz. Bestalde Aramaio eta Eskoriatza artean eraiki nahi duten bigarren parke eolikoari dagokionez, asteazken honetan aurkeztuko du Statkraft enpresak Aramaion, herritarren zalantzak argitzeko helburuarekin. Klima aldaketaren ondorioak areagotzen ari dira, irtenbide bila klimari lotutako hainbat gai ari dira jorratzen COP27 goi bileran Egipton. Aurten lehenengoz agendan sartu dute herrialde garatuenek pobrenei kalte ordaina emateko aukera. Horren inguruan hitz egiteko aukera izan dugu Lorea Flores Greenpeaceko kidearekin. Klima aldaketaren ondorioak areagotzen ari dira. Itsasmailaren igoera bizkortzen ari da, munduko batez besteko tenperatura igotzen, Europako glaziarren urtzak markak hautsi ditu eta muturreko fenomenoak hondamendiak eragiten ari dira. Munduko meteorologia erakundeak emandako datuaren arabera, azken 8 urteak historiako beroenak izan dira. Irtenbide bila klimari lotutako hainbat gaiari dira jorratzen COP27 goi bileran, Egipton. Sharm el Sheikhen izango dira azaroaren 18 bitartean. Azken finean aurten gaiurra Afrikan egina ez, gaiur afrikarra deitzen zaio, preziski justizia klimatikoan zinean egon beharko zuen, ez, eta orain arte ikusitako guztia ez alde batetik herrialde batean garatzen ari da zeinetan giza eskubideak hitz mugatuak dauden,
eta horrek egiten du protesta soziala eta nolabait ere, egon badago, baina egitz modu mugatuan, ez? Eta beldur hori batez ere aldaketari traba gehien jarriko dioten hoien ahotsak adituko direla batez ere, ez? Eta horrek kezka bat sortzen du, ez? Horrek denak nola ze motatako akordiora eramango digun, ez? Luzaroan zintzilik egon den gai bati heldu diote. Aurten lehenengoz agenda sartu dute herrialde garatuenek pobrenei kalte ordaina emateko aukera. Kalte ordaina klimaldaketaren biktima diren garapen bidean dauden herrialdeei, klimaldaketak eragindako kalteengatik. Baina presioa honitz daudere kontra, ez? Beraz, goiz da deus errateko, baina momentuz ez du itxura sobera honik. Gainera du klima larrialdiari aurre egiteko baliabide gutxien dituztenak ari direla kalterik handienak pairatzen. Ez dituztelako beharrezko mekanismoak, ez dutelako behar bezalako baliabide ekonomikoak, ez? Noera berean dira inpaktu okerrenak jasaten ari direnak, ez? Eta gero gainera agian erantzukizun gutxien dutenak, ez? Emisio aldetik eta gutxien sortzen dutenak direlako, ez? Alde horretik eskatzen duguna da justo erantzule handienak, ez? Orain arte emisio gehien sortu dituztenak, mekanismoak jartzea, bai ekonomikoak, bai bertzen modu batetakoak, funtsak bideratzeko herrialdi hauei adaptatzeko, mitigatzeko eta aukera izan dezaten. Excellencies, distinguished delegates, ladies and gentlemen. Gai zaldatuta berriz ere, pasaden ostiralean Guardia Zibilak Baztango alkateak kuartelera deitu zituen eta jakinarazi zien bi eguneko epean bertan behera utzi behar zituztela azaroaren 20irako deituak dituzten galdeketak. Erdizko eremuan Magnesitas Navarras enpresak egin nahi duen meategia dela eta ikusi. Gaur bildu gara hemen, aldarrikatzeko, Magnesitas de Navarra multinazionalak erdizen egin nahi duen. Gai honetan gehiago sakontzeko pantailaren bestaldean daukagu Joseba Otondo Baztango alkatea. Ongietorri, Joseba, Gabon. Gabon zuei ere. Ematen du Joseba ezin dugula entzun. Kaixo, Joseba? Bai, Gabon. Kaixo, entzuten gaituzu? Bai, entzuten zaituztet. Kaixo, Joseba, Gabon. Esan dugunez, Guardia Zibila kuartelera deitu zituzten Baztango alkateak aurreko ostiralean. Zein puntutan dago oraintxe bertan gaia? Errandu zuen bezala, lehengo astean, Espainiako gobernuak Nafarroan duen ordezkaritzak, Baztango herrietako kuartelera deitun, jakinarazpen bat eskura emateko, eta jakinarazpen horretan errantzien galdeketa egitea debekatzen zuela. Horretarako aldi berean bi egun ematen zituen, herrietako alkateek erabaki bat hartu zezaten, eta Espainiako gobernuak Nafarroan duen ordezkariari beren erabakiaren berri, alkaten erabakiaren berri eman ziezaioten. Orduan, asteburua bizi-bizia izan da, eta atzo azkenean herrietako alkatek erabaki zuten hilendean azaroaren 20an herri guztietan herrietako batzarrak egitea, eta hilende arratsaldean berriz elkarretaratze handi bat antolatzea Elizondon. Eta aldi berean, hortzilarerako Baztango batzar nagusia biltzea eta hortarako batzar nagusiaren ezoiko bilkura bat eskatzea.
eta hori da momentu hontan afera nola bideratu den. Gaur aldi berean, herritarrek agerraldi jendetsu bat egin behar zuten Iruritan gertatzen ari direnak salatzeko. Horren inguruko zeozer jakin duzue, arratsalde honetan egin den herri ekimen horri buruz nola joan da? Jendetsua izan da, gaur arratsaldekoa herritarren momentua zen, azkeneko galdeketa saiakera hau herritako alkateek bultzatu dute, aitzineko bi herri galdeketa saiakerak batzar nagusitik eta Baztango udaletik bideratu ditugu, eta orduan eragile desberdinek beren momentuak ditugu afera guzi hontan. Azkenean, baztandarrok gure lurren gainean erabaki nahi dugu, uste dugu hori dela horrelako gai potolo baten inguruan ebazteko modua, eztabaidaren bitartez, eta ondotik herritarrek horren gainean erabakia hartuz. Baztandarren gehiengoak hori horrela behar duela izan argi ikusten du, alta, parez pare, Espainiako gobernuak Nafarroan duen ordezkaritza dugu, baita ere Nafarroko gobernua eta iduri duenez parlamentua ere ein batean. Eta orduan, horrelako gai potoloak, erran bezala, eztabaidaren bitartez bideratu beharrean eta herritarrei hitza emanez bideratu beharrean, badirudi agintekeriaren bitartez, nagusikeriaren bitartez, inposizioaren bitartez, bideratu nahi dutela, eta ozia borobiltzeko gainera, herritako alkateak kuartelera eramanaraziz. Eta aspaldiko garaiak oroitarazkigu. Eta etzaigu iduri, 21. mendean hori denik horrelako arazo bideratzeko modua. Bueno, Joseba, auzia gertutik jarraituko dugu, hitz egingo dugu aurrerago, ia nolako evoluzioa izango duen. Mila esker gurekin egoteagatik eta hurrengora arte. Ez da zeren, nahi duzun artio. Eta horrela aurrera jarraituko dugu albistegiarekin, izan ere, aipatu dugu lerroburuetan, urtarrilaren 7an Bilboko kaleak beteko ditu sarek. Duintasuna, bizikidetza lortzeko itxaropena eta euskal presoei zein haien familiei eragiten dieten giza eskubideen errespetuaren exigentzia gizarteratzeko egingo dute euskal presoen aldeko martxa ikusi. Etzera bidera agertu lopean, duintasuna, bizikidetza eta euskal preso eta euren familiei eragiten dien giza eskubideen errespetuaren exigentzia eramango dute kalera sarek eta baketilek. Bizikidetza lortzeko itxaropena eta euskal presoei zein haien familiei eragiten dieten giza eskubideen errespetuaren exigentzia eramango dugu ozen kaleetara. 2 urteko etenaren ostean urtarrilaren 7an Bilbon euskal presoen eskubideen aldeko mezuak 4 haizetara zabalduko dira. Izan ere, urruntze politikari amaiera emateko atarian egon arren, oraindik 19 presok urrunduta jarraitzen dute. Pairatutako eskubide urraketetako bati amaiera emateko atarian daudela esan genezake. Urruntze politikaren amaieran alegia. Aurrera egitea lortu dugu. Naiz eta 19 preso dauden oraindik urrunduta. Orain garaia dela nabarmen dute, gaurdanik asko baitira lortu gabe dauden helburuak. Eta horiek erdiestea neurri batean, euskal gehiengo politiko eta sindikalaren bultzadaren esku dagoela aipatu dute. Baina gaineratu dute funtsezkoa dela jendartearen mobilizazioa. Orain da garaia, orain. Asko baitira lortu gabe dauden helburuak, eta horien konponbidea euskal gehiengo politiko eta sindikalen bultzadaren esku dago, baina baita funtzean jendartearen mobilizazioaren menpe. Horrela, jakitera eman dute alegin guztiak egingo dituztela espetxe politika arrunta aplika dadin eta behin betikoz orain arte aplikatu den salbuespen egoera buka dadin. Espainiako espetxe erakundeek eta Eusko Jaurlaritzako Justizia sailak beste 7 euskal preso
Euskal Herriratzea onartu dute. Inigo Guridi, Asier Badiola, Iñaki Bilbao, Orkatz Gallastegi, Fermin Bila, Inigo Zapirain eta Alberto Biedma dira Euskal Herrira ekarriko dituztenak. Biedma Salamankako topasetik Iruñeko kartzelara ekarriko dute. Hilabete honetan beteko ditu zigorraren 3 laurdenak. Zehazteke dago lekualdatuko dituzten beste 6 presoak zein kartzeletara mugituko dituzten. Eusko Jaurlaritzak argitu beharko du Martutenen, Basaurin edo Zabaian sartuko ote dituzten. Eta Ibai Aginagaren ongietorrian parte hartzea egotzita, beste 15 lagun deitu dituzte deklaratzera. Azaroaren 17an eta 18an deklaratu beharko dute Espainiako Auzitegi Nazionalean. Beste 3 lagunek abuztuan deklaratu zuten terrorismoa goratzea leporatuta. Donostiako udala eta Espainiako gobernua ados jarri dira Loiolako kuarteleko lursailak erosteko. Udalak egungo kuartelaren 2 eraikin mantenduko ditu EAEko Auzitegi Nagusiak iaz eman zuen epaia errespetatzeko. Udala hiri baten historian ematen diren momentu berezi horietako bat, ez? Hiriaren etorkizunari begira, pauso bat markatzen dutenak. Atzera begira, zen badin badegu, gure hiriaren historian hau da kontinuo bat. Adostu egun prezioa, 73.300.000 eurotako prezioa da. Udaiodako kuartedek betetzen duten leku horrek, 17 hektarea eta erdi ditue da. Hau da, lurroien zabaldera. Ibaiaren papera garrantzitsua da, eta baldintzatu egin du ere neurri handi batean hemen egin beharreko operazioa. Dakizuten bezala lurra 2,75 m igo egin behar da. 2 zubi berri eraiki behar dira, gaur egun dagoen Alfonso XIII edo Urdintzu zubia erabat lekuzkanpo dago, obstakulo hidraulikoa daudako konsideratua uraren aldetik, hori aldatu egin behar da. Pidarik ez duen beste zubi bategatik, beste zubi bat aurre ikusten dugu, eta baita ere lorategi hiriaren parean oinezkoentzat pasareda bat topoaren geltokiarekin auzo guztia konektatzeko. Kultur arlora salto, Iñaki Añua jazaldiaren sortzailea omenduko dute Gasteizen. Iñaki Añua gasteiztarrak 40 urtez zuzendu eta antolatu zuen Gasteizko Jazz Festivala. Uda honetan zendu zen jazaldia ospatzen ari zenean eta bere familiak eta Gasteizko udalak omenaldia egin gurea diote azaroaren 22an. Horren baitan, Wynton Marsalis trompetistak kontzertu bat eskainiko du Aiotz plazan. Ekainaren 13an zendu zen Iñaki Añua, jazaldiaren 40. edizioa ospatzen ari zenean hain zuzen ere. 40 urtez antolatu eta zuzendu du festivala eta mundu osoko jazz musikari onenak ekarri ditu Arabako hiriburura. Añuak Gasteizko domina jaso zuen hiriburuan egindako ekimen guztiengatik, eta ez hori bakarrik festivalaz gain antzinako musika astea eta Baskonia taldearen sortzailea izan zen. 40 urtez jazz jaialdia antolatu eta zuzendu zuelako, gure hiria nazioarteko jazz munduan jarri zuelako, eta azken finean ere izan dugulako aukera paregabea Gasteizen jazz munduan dauden musikarik onenak entzuteko. Hurrengo azaroaren 22an bere omenaldia izango da. Musikariaren zaindariaren eguna dela eta Gasteizko udalak eta bere familiak antolatu dute ospakizun berezia.
Billazuzo jauregian izango da ekitaldia, eta ondoren Wynton Marsalis trompetista ospetsuak kontzertu berezi bat eskainiko du jauregiko terrazatik. Horrela Gasteiztar guztiek ikusteko aukera izango dute Ayots plazatik. Nunca pensé que estaría aquí frente a vosotros, ocupando el lugar de mi padre. Y también agradecer a Wynton Marsalis, que en cuanto supo que mi padre se había muerto, no dudó ni un momento en decir, si le hacen algo, quiero estar allí. Arratsaldeko 6etan Billazuzo jauregian izango da ekitaldia eta kontzertua. Añoaren lagunak, familia eta musikari asko hurbilduko dira omenaldi honetara. Bertsozale elkarteak astearte honetan iragarri duenez, Iñaki Muruak Nafarroa Arenako Oholtzara igoko da eta berak jantziko dio txapela bertsolari txapelketa nagusiko irabazleari. Bertsolaria ez ezik, bertsolaritza mugimenduko eragile handia izan da Murua. Lan hori guztia jendaurrean eskertu nahi izan diote egindako lana, itzulezina bada ere. Eta amaitzeko nazioartean Keith Leven The Clash taldearen sortzailea hilda ikusi. Eta horrela iritsi gara albistegiaren bukaerara. Gaurkoan, Olaia Intziarte eta Olatz Salvadorren B klasekoa kantuarekin agurtuko zaituztegu. Gustatuko zaizuelakoan besterik ez gure aldetik. Hauek izan dira gaueko albistegiak gurean gaur utzi dituena. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian bihar arte.